Jaurlaritzako osasun sailak jakinarazi duenez, ustez, sukar hemorragiko batekin kutsatutako paziente bat artatzen ari dira Donostia ospitalean. Egonkor dago, baina ospitaleak abian jarri ditu segurtasun eta bakartze handiko baliabide berezia. Donostia ospitalean dago segurtasun biologiko handiko unitatean. Bertara eraman ohi dituzte gaixotasun infekzioso larriak dituzten pazienteak. Erietxeko atarian, Xavier Zubeldia medikuak argibideak eman ditu eguerdian. Badaukagu tropikoko infekzio bat, gaur goizean etorri zaigula. Gaixoa ondo dago, baina ez dakigu oraindik zer dan. Badakigu adibidez ebola bat ez dela, o ez dula ematen behintzat, Marburg bat ere ez, malaria grabe bat ere ez, orduan nahiko lasai gaude eta gaixoa ondo dago. Behar duna da vigilantzia bat, ikusi pixat urrengo orduotan da urrengo egunetan nola di joan. Odoleko muestrak eta bidali dia Carlos III eta baita hemen ospitalean da emaitzan zain gaude, Pentsatzen dugu, ez dakit gaur edo biharko, emaitzak izango ditugun, ea zerbait gehiago badakigu. Eta hauteskundei dagokionez hitz egiten hasteko abagunea iritsi da Nafarroako alderdientzat. Nafarroako jarduneko presidente eta PSN-den presidente gai Maria Txibite hasi da biltzen azken urteetan koaliziokide izan dituenekin, Gero Abaiko Uxue Barkosekin bildu da lehenik, eta Begoña Alfaro zurekin Nafarroako zerrendaburuarekin gero. Bileren ostean, adierazi du bi horiekin adostu nahi duela gobernua eta ez beste inorekin. Adierazpen horien aurretik mintzatu da berriz EH Bilduko hautagai Laura Aznal eta hitz egiteko prestasuna adierazi dio Txibiteri. Nafarroako presidentea argi mintzatu da gaur eguerdian. Duela 4 urteko formula errepikatu nahi du. Y a conocer un poco las voluntades de las formaciones políticas con las que actualmente mantenemos gobierno. Les hemos trasladado la determinación del Partido Socialista de conformar un gobierno en similares términos, con los mismos socios, con Geroa Bai y contigo Zurekin, y la verdad que la respuesta por ambas partes, la voluntad expresada por ambas partes, pues ha sido una propuesta afirmativa. Nosotros queremos un gobierno progresista, con Geroa Bai y contigo Zurekin. Y esa es la línea en la que vamos a trabajar para conseguirlo. Gabon, Espainiako gortetarako bozek giro politikoa nahastu dute Nafarroan. Besteak beste, egungo gobernu ereduari eutsi nahi dio PSN, Iruñeko udalean EH Bilduri bizkarra eman da. Koldo Martínez alkategaiak bere burua eskaini du blokeoa desegiteko prozesua gidatzeko. Arnaldo Otegik berriz, Nafarroako legebiltzarraren osaketaz hitz egin du. Haren arabera, ikusiko da EH Bilduk abstentzioaren alde egiten ote duen, hartara Maria Txibite presidente izan dadin. Leire Martínez. Nafarroako hauteskunden ondorengoak ekarri duen panorama politikoa nahiko korapilatsua da, eta PSN-ek izan lezake giltzarria. Gainera, Pedro Sánchezek Espainiako hauteskundeak aurreratzea, are gehiago korapilatu du asuntoa. Iruñeko udalean UPN-ek 9 zinegotzi eskuratu ditu, eta EH Bildu 8. Hala ere, PSN-eko Elma Sainzek alkate izan nahi du. Parlamentuari dagokionez, UPN-ek 15 eserleku eskuratu ditu, eta bigarren indarra PSN izan da. Momentuz, Nafarroako parlamentua ekainaren 16an eratuko da. Beraldetik, Egibarrek ziurtatu du orain arte ez dutela PPrekin akordiorik adostu eta aurrerantzean ere ez dutela egingo. Dena den argi utzi du EAJak Eider Mendozaren hautagaitza aurkeztuko duela Gipuzkoan eta PPek erabaki beharko duela horren alde egingo duen edo abstentzioaren bidez EH Bilduri lagunduko dio. Nosotros anunciamos que íbamos a presentar la candidatura de Eider Mendoza a la investidura. Esa es la intención. Vamos a presentarlo, espero que con un acuerdo con el Partido Socialista, con un programa de gobierno. Sabemos qué mayoría proyectamos en la Cámara, 24. Puede haber otra opción también con 24. Y hay un tercer partido que tendrá que decidir, se tendrá que definir. Pero ni ha habido, ni va a haber un pacto de acuerdo con el Partido Popular, ni público ni privado. O sea, la decisión es de ellos. Con su voto activo pueden propiciar una determinada diputación y con su abstención otra.
Gaur ere Ipar Euskal Herrian ekintza egin dute Medef patronalaren Baionako bulegoetan erretreten erreformaren kontra ekainaren 6an kalera ateratzeko deia egiteko. Salaketa egitea aparte, aldarrikapen bideragarritasuna azpimarratu du labeko ordezkaria. Gabe borrokatuko gara, erretreta kontra erreforma kentzeko eta jendarte proiektu eta lan mundu bidezkoagoak lortzeko. Eta beraz, baliatzen dugu gaurko ekintza, deitzeko ere nola ez ekainaren 6eko greba eta mobilizazio egunera. Beraz, deitzen ditugu gure 3 sindikatuak parte hartzea mobilizazioetara, greba egitea, ekonomia blokatzera, ez da amore maiteko momentu. Euskal Eskola Publikoa Zarro Plataformak adirazi du hezkuntza lege proiektuak ez duela sistema publikoa lehenesten, hori bai, Euskal Eskola Publikoaren alde mobilizatuko dira ekainaren 9an. Guk bestelako hezkuntza sistema bat nahi dugu. Eskola publikoa benetan erdigunean jarriko duena, gizarte kohesioa bultzatuko duen berdintasunezko hezkuntza euskalduna lortzeko bidean. Hori dela eta, Euskal Eskola Publikoaren aldeko aldarriz beteko ditugu kaleak berriro, joan den azaroan Bilbon egin bezala. Hitzordua, ekainaren 9an izango da, erkidegoko 3 hiriburuetan. Manifestazioak arratsaldeko 6etan abiatuko dira. Bilbon, plaza Eliptikotik, Gasteizen plaza Berritik, Donostian Bulebarretik. Gizarte osoari dei egin nahi diogu mobilizazioetan parte hartzea. Ekainaren 9an denok kalera. Aiaraldean 2 parke eoliko egiteko baimena eskatu dute. Feroska Wind SL enpresak eskaera egin du 2 parke eoliko horiek egiteko. Parkeek Laudio, Amurrio, Orozko eta Aiara ukituko lituzkete. 12 aerosorgailu izango lirateke eta 27 megabateko potentzia izango lukete. Orain 20 eguneko epea dago, parke eoliko hori ezarri eta ustiatzeko interesa duten pertsona fisiko edo juridikoek lehia eskabidea aurkeztu dezate. Eta Euskadiko orkestrak artearen bidez sortzen eta eraldatzen duen gizakiengan jarri nahi du arreta. Denera, 50 kontzertu emango ditu Euskal Herrian. Ongietorriak gurean gaur gaueko albistegira. Joan den astean hasi zen hezkuntza lege proiektuaren inguruko eztabaida Eusko Legebiltzarreko hezkuntza batzordean eta atzo jarraitu zuen. Agerraldiak egin zituzten Jokin Bildarratz Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailburuak, Manuel Lezeartua EAEko arartekoak eta gure Platera, gure Aukera taldeko Eneko Binuelak eta Inoan Arbaitzak. Askotariko gaiak izan zituen hizpide Bildarratzek eta behin eta berriz gogorarazi zuen ideia bat hezkuntza itunean adostutakoa jaso dute lege proiektuan. Berdintasunaren aldeko konpromisoa, Eusko Jaurlaritzak ezarritako kurrikulumarekiko eta ebaluazio mekanismoekiko begirunea, euskera hezkuntza sistemaren barruan lehenestea, hezkuntza jardueran zein harreman profesionaletan baita ikasleen eta irakasleen arteko harreman formal eta ez formaletan ere, eta ezarritako hizkuntza helburuak betetzea. Horretarako, hezkuntzaren arloko eskumena duen sailak baliabide espezifiko batzuk emango dizkie euskararen presentzia urria duten ingurune soziolinguistikoetan lan egiten duten ikastetxei.
Udal eta foru bozetarako atzera kontaketa zerora iritsi zen igandean, baina horrekin batera beste kontagailu batzuk piztu dira. Pedro Sánchez presidentearen deialdiaren ostean. Denboran, bat egingo dute udal eta foru gobernuak osatzeko negoziazioek eta Espainiako gorteetarako kanpaina aurreak. Bestalde, Nafarroan Maria Txibitek berretsi du ez duela EH Bildurekin akordiorik adostuko. PSN-ren presidente gaiak elkarrizketa sorta bat hasi du Geroa Bairekin eta zurekin Nafarroarekin. Bileren ostean adierazi du bi horiekin adostu nahi duela gobernua. A conocer un poco las voluntades de las formaciones políticas con las que actualmente mantenemos gobierno. Les hemos trasladado la determinación del Partido Socialista de conformar un gobierno en similares términos, con los mismos socios, con Geroa Bai y con Contigo Zurekin, y la verdad que la respuesta por ambas partes, la voluntad expresada por ambas partes, pues ha sido una propuesta afirmativa. Nosotros queremos un gobierno progresista con Geroa Bai y con Contigo Zurekin. Y esa es la línea en la que vamos a trabajar para conseguirlo. Nafarroako hauteskundeen ondorengoak ekarri duen panorama politikoa nahiko korapilatsua da. UPNek eta EH Bilduk gehiengoa duten arren, PSN da akordioetarako giltzarria. Gainera, Pedro Sánchezek Espainiako hauteskundeak aurreratzea giroa are gehiago nahastu du erabakietan. Bozka eguna pastu daia da eta oraindik ez dago deus argi Nafarroako panorama politikoan. Orain, udal eta parlamentua osatzeko tenorea heldu da, eta horrekin batera alkate eta lehendakaria ere erabakitzekoa. Parlamentuari dagokionez, UPNek du gehiengoa 15 eserlekurekin, baina ez du gehiengo absolutorik. Gibeletik, PSNek 11 eserleku ditu. Honek du giltzarria aliantzak egiterako orduan. Yo hoy a la mañana he llamado a la candidata de Geroa Bai, a Eurobarcos, y también he hablado con Begoña, aunque ya hablé con ella el domingo a la noche, para una primera toma de contacto, porque luego la idea es que bueno, pues las reuniones ya sean trilaterales, ¿no? Gogora dezagun 2015ko legealdian indar abertzalekin bat egin zuela PSNek. Udala EH Bilduren esku geratu zelarik eta parlamentua PSNren esku. Eta azken legealdian ordea PSNek udala UPNri oparitu zion. Eta aldiz EH Bildurekin egindako koalizioari esker, Txibitek lehendakaritza lortu zuen. PSN haizeak nora banderakara.
Momentuz, birritan errandu ez duela EH Bildurekin negoziatuko. Como prometí a lo largo de toda la campaña, no voy a hacer alcaldesa a la señora Ibarrola, pero también he dicho, y de manera reiterada, que los socialistas no vamos a hacer alcalde a Joseba Asirón de Euskal Herria Bildu. Iruñeko bozka mapari erreparatzen badiogu argi dago UPN eta EH Bildu direla jaun ta jabe Iruñean. Orain momentu honetan Iruñean badago inoiz izandako gobernurik aurrerakoiena. Barkatu, planteamendurik, badago emaitza, badago korporaziorik aurrerakoiena. Eta inork ez luke onartuko edo ez luke ulertuko hori horrela izan da eskuinari iritsiko balitzaio agintea adostasun batetara ez iristeagatik, hau da indar aurrerakoi indartsuena ez babesteagatik. Nafarroako panorama politikoa gehiago korapilatzeko eta PSNek jokatzen duen papera biziki garrantzitsua dela kontuan hartuz, Pedro Sánchezek Espainiako hauteskunde orokorrak aintzineratzeak ez dio mesederik egingo Nafarroako negoziazio politikoari. Nafarroako negoziazioetan herritarrek badaukate iritzia eta zer esana ere, Leire Martínez? Karrikan bolo-bolo dabilen gaia da hauteskundena. Behin Nafarroako hauteskundeak pasata, Iruñeko alkatea eta Nafarroako buruzagia aukeratzeko tenorea heldu da. Gaia nahiko korapilatsua dago. Iruindarrek nor uste dute aterako dela alkate edo lehendakari? Karrika inkesta bat egin dugu. Ni gustuko nuke Asiron ateratzea, baina uste dut ez dela aterako. Cristina Ibarrola baina nahi, hori. Azkenean Asironek esaten duena da. La lista más votada azkenean, zentzuzkoa pixka dela bera alkate izatea, baina, ikusiko dugu. Que no tengo ni idea. Te digo que me gustaría quien no saliera, pero como lo vais a publicar, pues no. Uste Cristina Ibarrola, nahi Asiron. Gauzak nahiko argi daude. No. Yo creo que va a salir una, pero bueno. UPN eskuina daukagu gure bizkarrean, orduan nik uste dut eskuinaren zikloa dela, naizta nire zaidan bat ere gustatzen, eta beldurra ematen dit. Pues por desgracia, Cristina Ibarrola. Ez dakit, ez dut ideiarik ere, ez dakit. Pues berdin gaude, azkenean ezkerra oso berezita dago, eta eskuinak beti bozkatzen du, orduan atzean geratuko gara eta berdinetan nago erantzun berdina bai. Uste dut, aurreko koalizioa hori berriz errepiketako dela, eta azkenean da hori esaten dutela mejor malo por conocido que malo por conocer, edo horrelako zerbait, hori. Hobeto orain dagoena, que lo que pueda venir, ez? Eske nik agian ez dago erantzun normalena, baina nik uste dut gertatu behar dela, edo bota behar direla gauzak atzeraka hauteskunde orokorrak pasarte, edo izan aldugula errepikapen bat. Ze azkenean Txibitek ez du pakturik egingo Bildurekin, gutxienez orokorrak pasarte, eta berak erabaki behar du, joan behar den esparzarekin, edo ez dakit, gauzak gutxinaka atzera bota, edo ikusiko dugu, baina gauza nahiko Sánchezen kontu honekin gauza nahiko ez dut argi. Uste dut estrategia ona izan dela, ezkerra akojonatu da pixka bat, uste dut, edo ez dakit, eta, dela, estrategia bat, pixka bat poblazioa espabilatzeko, eta, aunque sea boto utila egiteko, ni ez dakit asko politikari buruz, baino bai dakit hauteskundetan egin behar dena, almenos da, votaren kontra de algo, orduan, uste dut dela pixka bat espabilatzeko, nos viene bien, porque si no nos van a comer la derecha. Sinceramente, alde batetik, ongi ateral zaio, baina bestetik pentsatzen dut, suizidio bat dela, eta gaizki ateratzen bazaio, bagoazela direkto, duela 50 urtera, retrocedemos 50 años. Orduan, ez dakit, niri zentzu horretan pixka bat beldurra ematen dit, baina, pentsa ezagun Podemos eta Yolanda Díaz akordio batera llegatuko direla eta salatuko garela, baina ez dakit,
Eske, a ber, guk ikusi genuen etxean, ari ginen ikusten, amatabiok eta harritu ginen nahiko. Baina gero egia da, azkenean, justo Euskal Herrian jabazela zaila, bai Eusko Autonomia Erkidegoan, bai hemen Nafarroan oso zaila zen, nola baite esatea, gobernuak eratzea, ze azkenean Bilduk indarra handia hartu du, eta hori oraindik sektore batzuetan, eta gehien bat Espainiatik deitzen dutenean, alderdi sozialistak edo horrela ez dute onartzen, eta orain presio horrekin, ja ez da ezer gertatuko eta eskuinak gobernatuko du. Beldurra, ezkerrak beldurra hartu duela argi dago, eta nik uste dut Pedro Sánchezen estrategia dela, eskuinak oraindik indar gehiago hartu baino lehen eta oso berandu izan baino lehen, saiatzea egoera salbatzen, zaila izango dute, baina, ez dagoen beste egitekorik, egia esan nik uste. Txapotek bota diezazula Pedro Sánchez, Txakur Sánchez. Nire ustez, beti da pixka bat gazteria da abstentzioa egiten duena. Hau da, nire ustez, ez ditut estadistikak ikusi, baino uste dut dela gazteria dago, ez gaude oso konektatuta, uste dut dagoela representazio krisi oso handia, ez gaude representatuta, eta demokrazia representatiba hau, ez dugu onartzen ez dela existitzen, en realidad. Orduan ez dakigu oso ondo nola jokatu gure kartak, oso galduta gaude, entonces, ni uste dut gazteria dagoela pixka bat abstentzioan, plan, jo no creo nada, denak lapur batzuk dira, eta ez dut bozka egiten. Bai, azkenean, normala da, nik hitz egiten dut, gu gaztea garrela, eta gutxo gara bera, ulertzen dut, jende asko egotea, partidu zehatz batekin ez identifikatzea eta hori, baina nik uste dut garrantzitsua dela bozka ematea, azken finean, gero ezin zara kexatu, ezin du, bozkatu ez baduzu egin. Niri, eskenik egia esan asko harritu nauzen, nire inguruan ez dut somatu. Egia da nire inguru azkenean dela, ezkera abertzalearen inguru eta horrela, baina bozkatu ez duten lagunak aurreko legealdian eta horrela, bozkatu dute guztiak eta gainera ilusioz, beraz. Ez dakit non izan da abstentzioa, baina nik uste dut nik defendatzen duan espazio politikoan ez dela abstentziorik egon. Bezalea, eskuinak beti bozkatzen du, eta ezkerra gogo gabe dago, ezkerra. Azkenean ikusten ari gara indarra galtzen dugula, eta atzean geratzen garela, orduan jende asko bere erabakia da ez bozkatzea edo alde batetara egitea, eta argi ikusi da zenbakietan. Eta Iruñan Aldezarren jaiak eta gero ez dakit gazte asko jundiren bozkatzera, edo etxean oean geratu garen, baina, azkenean geroz eta toki gutxiago ikusten dugu politikaren barruan gazteok, eta argi ikusi da. Elkarrekin Podemosek EH Bilduren alde egingo du Bizkaiko eta Gipuzkoako 10 udalerritan. Zehazki, 7 Gipuzkoan eta 3 Bizkaian. EAJ eta PSE harremanetan daude udalak eta aldundiak eratzeko akordio orokor bat ixteko asmoarekin. Baina Elkarrekin Podemosek dagoeneko iragarri du ez dutela haren babesik izango. Eta gaiz aldatuta energia trantsizioaren testuinguruan, autokontsumoaren tramitazioa errazteko eta lurzoruari eta hirigintzari buruzko legearen puntu bat aldatzea onartu dute gaur legebiltzarrean. Eraikinetan eguzki plakak eta etxeetan ibilgailu elektrikoak kargatzeko guneak jartzeko orain udal lizentzia bat beharko da eta hori da aldatuko dutena. Egun on guztioi, osoko bilkurari hasiera emango diogu.
Trantsizio energetiko betean aldaketak datoz. Aurrerantzean aldaketa bat izango da energia berriztagarrien inguruan. Autokontsumoaren tramitazioa errazteko eta lurzoruari eta hirigintzari buruzko legearen puntu bat aldatzari argi berdea eman dio Legebiltzarrak. Bozketaren emaitza onako izan da 75 eman dugu boto, 76 boto alde, kontrako boto bat, onartuta geratzen dira, eta honen bestez, onetsita geratzen da autokonsumoaren tramitazioa errazteko eta lurzoruari eta hirigintzari buruzko ekainaren 30/2006 legea aldatzeko legea. Eraikinetan eguzki plakak eta etxeetan ibilgailu elektrikoak kargatzeko guneak jartzeko orain udal lizentzia bat behar da, eta hori da aldatuko dutena. Hirigintza eta lurzoru legeko puntu hori kendu egingo dute administrazio tramiteak laguntzeko. Hori bai salbuespenak izango dira, adibidez kultur intereseko ondasun izendatutako eraikinetan edota eraikinen egiturari eragiten dieten kasuetan. EH Bilduko autokontsumo energetikoa bultzatzeko proposamenaren alde egin dute Voxez gainontzeko talde guztiek, eta gaur behin betiko onartu du Legebiltzarreko osoko bilkurak. Oso garrantzitsua da, energia transizioaren eredu banandu baten alde, deszentralizatun baten alde, eta herritarren aldekoa delako. Elektrizitatearen sorkuntza deszentratzea ahalbidetzen duen tresna. Enpresa elektriko handien eskuetatik abiatu eta herritarren eskura jartzen duen tresna. Urrats txiki hau garrantzitsua da autokonsumoa eta deszentralizazioan aurrera egiteko. Energiaren prezioak igoera handia izan duen testuinguruan autokontsumo berriztagarria ezinbesteko elementua kontsumitzaileek energia garbiagoa eta merkeagoa lortu ahal izateko. Autokontsumo berriztagarriaren edapenak energia faktura berehala gutxitza ahalbidetzen die ura instalatzen duten kontsumitzaileei, eta horrez gain energia eskaria murrizten du handizkako merkatuan. Horrez gain, aiaraldean beste parke eoliko 2 egiteko baimena eskatu du enpresa batek. 12 haize errota ipiniko dituzte eta 2000 hektareatik gora erabiliko dira. EAEko aldizkari ofizialean astelen honetan argitaratu da Ferozka Wine SL enpresak egindako 2 parke eolikoen eskaera. Laudio Amurri Orozko eta Aiara ukito lituzke 2 parke eoliko izango lirateke. Egitasmoak 2000 hektarea inguruko azalera izango luke, 12 aerozorgailu eta 27 megabatieko potentzia gordina. 12 aerozorgailuak Mostatzan, Eleazar edo Tapagolarren kokatuko lirateke. Aiaraldea.eus aldizkariak jaso duenez, Aiaraldeko mendiak bizirik plataformak salatu du Arabako Foru Aldundiak gutxieneko gardentasun eta parte hartzailerik gabe aurrera eraman nahi dutela. Horrekin batera kritikatu duenez ez da kasualitatea baimen eskaera horiek hauteskundeen biharamunean argitaratu izana. Plataformak azaldu duenez energia berriztagarrien sektore plana onartu gabe tramitatzen dituela Eusko Jaurlaritzak baimen horiek eta hori legez kontrakoa da. Iragarkiak adierazten duenez 20 eguneko epea ematen da parke eoliko hori ezarri eta ustiatzeko interesa duen pertsona fisiko edo juridikoek lehia eskabidea aurkeztu dezaten. Azken 2 egitasmo hauekin Aiaraldeak 6 makroazpiegitura eoliko hartuko lituzke guztira. Eta gaurtik aurrera TAOa martxan izango da Gasteizko zenbait auzotan. 3.300 plaza gehiago arautu dira Judizmendi, Santiago, San Cristobal eta Adurtza auzoetan. Auzoko bizilagunek jada txartel bereziak eskatu ditzakete araututako plazetan aparkatzeko.
Bizkaiko ostalaritzan greba eguna izan dute gaurkoa. Baldintza duinak exigitzen ari dira. Izan ere, sektoreko langileek soldaten igoerarik gabe jarraitzen dute 2020ko urtarrilaz geroztik. Hala, sektoreko hitzarmena negoziatzeko blokeoa behingoz eteteko aldarrikatzen ari dira. Bizkaiko ostalaritzan greba eguna dute eta beharginek baldintza duinak exigitzen dituzte. Izan ere, sektoreko langileak soldata igoera barik daude 2020ko urtarrilatik. Eta denbora tarte horretan aldi baterako lan erregulazioak jasan dituzte, baita partzialak ere. Ordutik hona KPIa 1,2 baino gehiago igo den eta sektoreko prezioek 1,5tik gora egin duten honetan soldatek igoera barik jarraitzen dute. Eta bien bitartean, enpresek beren irabazi marginak handitu dituztela salatu dute. Horrez gain, patronalak hitzarmena negoziatzeari uko egin dio, hala blokeoa behingoz eteteko exigitu dute. Horregatik guztiagatik, LAB, ELA, Komisiones Obreras eta UGT sindikatuek grebera deitu dute Bizkaiko ostalaritzan, eta arratzaldean gainera protesta ditu dute Bilbon kale nagusiko tabernak zerkatuko dituena. Eta laneko autodefentsa sareak Gasteizko Kirol Tabernako lan jazarpenaren aurkako mobilizazioa antolatu dute biharko. Langile bati lan eskubidea urratu izana salatuko dute. Langileak apirilean salatu zuen lehen aldiz egoera eta jakinerazi zuenez besteak beste jabeak langilea tabernan giltzapeturik eduki zuen. Beraz, lasetik bi gauza adierazten ditugu. Batetik, nagusiak langileari dirua zor diola, eta beharrezkoak diren tresna guztiak martxan jarriko ditugula ordainketa hori eman dadin. Eta bestetik, horrelako lan jazarpenak eta lan jazarpen hau bereziki salatu eta borrokatzeko asmoa adierazi nahi dugula. Nagusien impunitatearekin amaitu, autodefentsa sozialista antolatu. Bestalde, Euskal Eskola Publikoa Zarro plataformak adierazi du hezkuntza lege proiektuak ez duela sistema publikoa lehenesten, hori bai, Euskal Eskola Publikoaren alde mobilizatuko dira ekainaren 9. Orain ikasturte amaieran gaudela, Eusko Jaurlaritzak onartu eta Legebiltzarrean aurkeztu berri duen lege aurre proiektu honi ere gure ezezkoa erakutsi nahi diogu berriro. Azkenean aurrekoaren ildo berekoa baita. Guk bestelako hezkuntza sistema bat nahi dugu, eskola publikoa benetan erdigunean jarriko duena, gizarte kohesioa bultzatuko duen berdintasunezko hezkuntza euskalduna lortzeko bidean. Hori dela eta, Euskal Eskola Publikoaren aldeko aldarriz beteko ditugu kaleak berriro, joan den azaroan Bilbon egin bezala. Hitzordua, ekainaren 9 izango da, erkidegoko 3 hiriburuetan. Manifestazioak arratsaldeko 6etan abiatuko dira. Bilbon, Plaza Eliptikotik, Gasteizen Plaza Berritik, Donostian Bulebarretik. Gizarte osoari dei egin nahi diogu mobilizazioetan parte hartzea. Ekainaren 9 denok kalera. Lasterbidean ekainaren 3 izango da Amasa Bilabonan. Egun osoko egitaraua antolatu da, korrikaldia, herri bazkaria eta DJ-ak izango dira. Lasterbidean ekitaldia 2013an egin zuten lehen aldiz Oiartzunen. Aurten, ekainaren 3 larunbatean 2 lasterraldi izango dira. Bata 7,8 kilometrokoa eta bestea 2,6 kilometrokoa. Izen emateko epea irekita dago. Horren inguruan mintzatu genuen Iban Uribetxeberriarekin ikusi. Zerdoi du ditugu kartzela, musuka hartuko ditugu preso bat.
jotako bada hautsi zatera. Esan dugu dagoeneko ekainaren 3an egitarau zabal antolatu duzuela Amasa Bilabonan. Zer egingo duzue zehazki edo zer da azpimarratuko zenukeena? Hori da. Urtero bezala lasterbidean lasterketa soil batetik aratago egun osoko egitaro bat antolatzen dugu. Aurten bigarren edizioz jarraian larun batean antolatzea erabaki dugu eta honek honi esker eguna luzeagoa egin ahal izan dugu. Orduan, asteburua borobiltzeko baita, ostiralean hasiko gara Aljibea Kultura Elkartean antolatuko dira kontzertu batzuk. Oraindik zehazteke daude kontzertuak, baina ostiralean gaueko 10etan kontzertu batzuk ikusi ahal izango dira, adibidez asteburu pasa joan nahi duten guztientzat. Eta egunean bertan, larun batean ekainak 3an, ekitaldi nagusia edo lasterketa bera izango zen. 2 lasterketa antolatu ditugu. Lasterketa luzea 7,8 kilometrokoa, goizeko 11etan hasiko dena, eta lasterketa laburra 12:04 hasiko dena 2,6 kilometrokoa. Lasterketan ostean, sari banaketa eta ekitaldia egingo dira, eta horren ostean urtero bezala oso arrakastatxo izaten den herri bazkari bat egongo da, 600 pertsonantako prestatua. Eta, bazkarien ostean, distopia elektrotxarangarekin herrire bueltatuko gera, eta, nahi duenak ere pilota partidak izango ditu behartzana pilota lekuan, eta bestela gauean egunarekin amaitzeko kontzertuekin amaituko dugu. Aurten gurekin izango dira Ixasakara, Makonak, eta amaitzeko urtero bezala DJ Bull. Ikusten dugu, asteburu oso oparoa eta betea daukazuela. 2013an egin zenuten lehenengo lasterbidean, zer nolako evoluzioa izan du urte hauetan guztietan zehar ekitaldia? Lehenengo urtetik ekitaldi arrakastatsua izan da, eta gutxi gora bera evoluzioa mantendu da, edo antzerako jende kopurua bete mugitu izan dugu. Esan bezala, aldaketa nagusiena izan da azkenengo orain 2 urte erabaki genuela larun batera pasatzea, baina bestela gutxi gora bera lehenengo ediziotik gaur arte antzerako egun egituraketa izan dugu lasterbidean. Euskal presoen sakabanaketa ez da amaitzear dagoen arren, salbuespenezko espetxe politikak ez direla amaitu esan duzu ere, eta hori da hain zuzen ere aldarrikatu nahi duzuena, ez da nolakoa da presoen egungo argazkia? Hori da, ez da. Argi dago dispertsioarekin amaitzea, nota positibo bat dela, eta senide eta presoak egoera hobeagoan daudela. Baina lata ere salbuespen egoerak jarraitzen du. Tartean 158 euskal preso ditugu, 17 erbesteratu eta 5 deportatu. Eta preso horien artean, adibidez, 50 presotik gorari ez zaie kontatzen Frantzian bete duten zigorra. 7/2003 legearen arabera zigortutakoek ezer ez aldatzen bizitza osorako zigorra bete beharko dute, eta adibide bezala soilik 30 preso daude 3. graduan, ez? Orduan nahiz eta egoera hobea den, oraindik badago zer aldarrikatu, zer lan egin, eta guk lasterbideaneko lantaldeak gure esparrutik, kirolan mundutik, guzti hau konpondu bitartean lanean jarraituko dugu. Izen emateak uste dut Iban oraindik zabalik daudela, ez da, eta harrera nolakoa izaten ari da? Izen emateak zabali daude interneten, lasterbidean.eus edo kirolprobak.com webguneen bitartez, eta beti pasatzen zaigun bezala, jende azkenengo momentu arte ez da apuntatzen. Orduan oraindik ez da jende askorik apuntatu, baina urtero bezala 500 pertsonatik gora
espero ditugu korrika egitea lasterketa luzean, gehi lasterketa laburrean animatuko direnak, eta egun pasa animatuko direnak. Orduan, gure aldetik jendeari eskatu azkenengo momentu arte ez itxaroteko eta joatega pentsatzen badute aldanik azkarren apuntatzeko guri bere lana erresten digute eta. Eta Garabide hizkuntza indigenak Amalurra zaintzen sortu duen ekimenaz, aritu da gaur gurekin Juan Luis Arexola Leiva, Garabide elkarteko kidea. Izan ere, hizkuntza gutxituen biziberritze prozesuaz aritu da besteak beste entzun dezagun. Hortan, indarra hartu du, ez bakarrik formazioa baizik eta proiektu zehatzetan laguntzea, parte hartzea. Orduan gu daukagu bai Mexiko, hainbat tokitan, Kaukan, ez dut esan Kolombian, euskago proiektuak. Biziberritze proiektuak. Batzu dira orokorrak, eta beste batzuk, helduen heziketa alfabetatzea, edo irakaskuntzan eragiteko, eta hortan egiten duguna da, finantzazioa bilatu, eta gero aholkularitza. Bai Garabiden aldetik, edo hori laguntzen digute, bai emuneko aholkulariek edo Eruiarreko aholkulariek. Adibidez, hemen daukagu Nafarroan. Nafarroan 8 urte UPN egon gabe, eta zerbait, bigundu da, baina ez dakit, zonifikazioa. Euskera, lingua navarrorun, Nafarroako hizkuntza, zonifikazioa, hemen euskeraz ikasi daiteke, adibidez, be aldean ez. Erondala bile bete esan, ez dakiz herriko hor daude erdialdean. Herritar gehienak alkate buru jonzire Iruñara. Ze delito nahi zutela euskeraz ikastea, ez. Hori egiten dute indar progresistek. Orduan ez dut hizkuntzan kontra, ez da binor. Gertatzen da, nahi dugu iraganeko, folklore, hizkuntza baino, gune duguna da, euskaltzale garen, euskaraz bizi nahi dugu, gaurko elkarrizketa moduan, normaltasunez euskaraz egin, eta euskaraz bizi. Eta ekainaren sartzarekin batera, ostegun honetan, hasi da udako denboraldia Bizkaiko kostaldean eta Donostiako eta Zarauzko hondartzetan. Irailaren 30 arte izango den denboraldirako dena prest da dagoeneko. Baina horrek esan nahi du, ordura arte ezingo dela txakurrik sartu hondartzetara. Hasi da hondartzen denboraldi berria. Ostegun honetan hasi da ofizialki Bizkaiko hondartzetan eta Gipuzkoako Donostiako eta Zarauzko hondartzetan. Gainontzekoetan 15 egun barru hasiko da. Herritarrek jakinaren gainean zauden? Ekainaren batean, denboraldia hasten da hondartzena, jakina da. Donostin badakigu hori. Ez nekien. Keba, nidea, ez. Ez. Berri ez nekin ez zerrez hortaz. Baina badira lehenagotik ere hondartza estrainatuta zutenak. Apiriletik hona egindako eguraldia lagunduta animatu direnak eta surflaria kasurako. Ibiltzen naiz tarteka, aldenean. Batzutan, aldenean bai. Oraindik ez dut estrenatu. Sorosleak oroar goizeko 11-etatik iluntzeko 8 arte arituko dira, baina aurrez goizetik guztia prestatzen eta txukuntzen arituko dira garbitzaileak. Gainera berritasunekin dator denboraldia Bizkaian. Izan ere baino lagunduaren zerbitzua denboraldi osoan izango da bi hondartza gehiagotan, Bakion eta Gorlizen. Bide batez adi, udako tao zerbitzu ere aurrerantzan indarran izango baita kostako herri askotan, eta artean Gorlizen, Sopelan, Getxon, Zarautzen, Orion, Donostian eta Hondarribian. Irailaren 30 arte izango den denboraldirako dena prest da. Horrek esan nahi du ordura arte ezingo dela txakurri sartu hondartzetara. Nire ustez ez da oso ona jendea eta txakurra hondartza konpartitzea. Egon daitezke konfliktoak jendea eta txakurren artean. Egon daitezke. Eta egoten dira. Segun txakurra nolakoa den, segun jaben nolakoa den, segun herritarrak beldurra dien txakurrari edo ez da erraza. Ez da erresa danon gustora egitea, danok leku berdinean gaudenean, espazio berdinak konpartitzen. Bitartean hondartzetatik kanpo egiteko beste plan batzu bilatu beharko dituzte txakurrek.
Eta igandean Euskal Eskola Publikoaren jaia ospatuko da Mungian. 30. aldia izango da urtengoa, eta Jagon Eskola Publikoa Lelopean egingo dute. Zaintza eta sustapena bermatzeko oihua da Jagon Eskolan, eta eskolatik haratago sortzen diren erlazioak elikatzeari eta bermatzeari abestu nahi izan diote. Eta Gasteizko Txosnek aurtengo kartela eta programazioa aurkeztu dute jada. Abuztuaren 3-tik 9-ra Gasteizko Txosnek 42 kontzertu eskainiko dituzte. Bulego taldea, Los Chicos del Maíz eta STR bertan izango dira besteak beste. Ellos no sueltan barras, me quito rata atención. Seguro una olla quiero ver. Si quieres nada, me la iluya, que me partan la cara. A mí me da igual, si yo estoy muerto, no me importa nada. Como dímelo, bye. Kopesta aldira, erabakiak erabaki, bakoitzak bere karga darama. Violento, compromiso, soy Angela Davis, llamando más. No me quieren en su mundo ideal, ganado productivo, sometido. Ontzean lortu bitartean, segi dezagun dantzan, segi dezagun. Arren gustura enekue, Paskarixe olimpiadak eta giro zanue, lanerako prest. Jamendo.com Aurten Txosnagunea abuztuaren 3-tik 9-ra irekita egongo dela esan aldugu. Kartelean ikus daiteken moduan, leloa entxosnatu etorri gugana izango da. Datorren asteetan kolektiboak antolatutako programazioa zabaltzen joango gara. Egunez egun izango dugun programazioa aurkeztu horretik garrantzitsua iruditzen zaigu Txosna eremua eraikitzeko eta bizitza emateko lanean jardun eta jardungo duten pertsona eta kolektiborori eskerrak ematea. Hau guztia posible egiten duzuelako. Bestalde, gogorarazi nahi dizuegu Txosnagunean ez direla inolako eraso matxista, homofobo, xenofobo edo arrazistarik onartuko. Eta arabatik mugitu gabe Arabe Euskaraz, ekainaren 11an izango da Olarizuko zelaietan. Aurtengo edizioa Aguraingo Lautadako ikastolaren aldekoa izango da eta urte osoko eskaintza kulturalaren ostean egunaldiaren egitaraua aurkeztu dute.
biko erdia, orduko garaiei, heldutako inertzia denbora luzean auspotu du hizkuntza herria, iparaize gogorra, zerutik dator txingorra, utzi nahian enborra, eta nortasun borborra garai. Getxofoto nazioarteko irudi jaialdiak 22 artistaren lanak erakutsiko ditu gaurtik ekainaren 25-era. Etena lelopean ospatuko da jaialdiaren 17. aldia. Eta Nafarroara bueltan, Sanferminetako entzierroaren esia prestatzen hasiak dira zezenen ibilbideko hainbat tokitan. Hilabete eskas bat besterik ez da geratzen eta hiria Sanferminetarako prestatzen ari da. Hilabete falta da munduko festa hoberenei hasiera emateko. Eta dagoeneko azpiegiturak paratzen hasi dira hiriko zenbait zokotan. Horietako bat, Sanferminetako entzierroaren esia da. 858 metro biltzen ditu. Gaseko ikuiluetatik zezen plazarainoko bidea egiten du. Funtzioa eraikinak ez dauden tokietan, zezenak ez pasteko balio du. Esia gainera bikoitza izaten da. Tartean, mediku udaltzain zein kazetarien bidean zehar, pasteko aukera izan dezaten. Udaletxea aitzinean dagoen esiaren pusketa hau hiria bisitatzen dutenendako atrakzio turistikoa izaten da eta gainera selfieak egiteko toki paregabea. Hilabete aintzin paratzen hasten badira ere, gero bilketa izugarri agudo egiten dute. Uztailaren 14an azken entzierroa finitu bezain agudo kenduko dute. Festa eta zurigorriz beztitzeko irrika iruindarren artean beraz. Pedro Sánchezek Espainiako hauteskunden kanpaina intzineratu duenez eta Sanfermin egunean bertan hasten denez, ea politikariek Sanferminetan sorpresaren bat ematen ote diguten. Eta hilero legez, Leioak kultureskaintza zabala izango du ekainean, musika antzerkia eta zinema tartean. Gainera, Txorierriko eta San Juanetako jaiak ere bueltan dira eta ez hori bakarrik. Zinegoak jaialdia Leioan ospatuko da ekainaren 7tik 8 bitartean. Leioak kultura eskaintza zabala izango du ekainean, musika, antzerkia, zinema eta askoz gehiago. Musikari dagokionez, Egan Free ikuskizuna, Orfea Bezlatza eta Mungiako umeen koro abesbatzaren eskutik ekainaren 3an gozatzeko aukera dago. Iraganetik, sustraia eta ohituretatik ikasiz azkeagoak egan egiteko, amets egiteko, aske amets egiteko. Hori guztia islatzen du Egan Freek. Horrez gain musikalera, Leioako udal musika eskolaren ikuskizunaren bidez musika kaleraterako da ekainaren 9an Leioako musika eskolako ikasleen eskutik. Eta hilaren 15ean, ari naizela ari garela ikuskizunaz gozatzeko aukera dago udal musika eskolako eta kontserbatorioko orkestren eskutik. Eta antzerkiak ere bere lekua izango du Leioan. Ekainaren 16an, Ilana antzeslanaz disfrutatzeko aukera dago ikuskizun komikoak umore beltzez baituta 4 preso beldurgarrien bizipenak antzesten ditu. Gainera, ekainaren 30ean 4 ikuspegi dantza ikuskizuna Andonio Aresti eskolak sortuta eskainiko da ere Kultur Leioan. Eta zinegoak LGTBIQ+, 20. nazioarteko zinema eta arte eszenikoen jaialdia Leioan ospatuko da ekainaren 7tik 8 bitartean. Beraz, beste hilabete batez kulturaz beteko da Leioa eta gogoratu, informazio gehiago, kulturleioa.com atarian dagoela eskura.
EHZ Festivalak ekainaren 30ean, uztailaren 1 eta 2 egingo dute Irisarrin eta dagoeneko itxi dute kartela. Eta Korterraza, Gasteizko eta Arabako Aire Zabaleko film laburren jaialdia ospatuko da, uztailaren 20-tik 22. Korterrazak 3 proiekzio jardunaldi eta 6 kontzertu eskainiko ditu. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan, STR-ren Jagon abestiarekin agurtuko zaituztegu, gustatuko zaizuelakoan, besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro hamaika.eu satarian daudela eskuragarri. Ongi izan eta astelehenera arte. Zure desiraz, da sortzen hasi naiz, zure irriaz, da